Kaixo, gaur maiatzak 3 asteartea ongi etorri magazinera Paul Bilbaorekin, Euskalgintza Kontseiluko idazkari nagusiarekin egonen gara pai legearen harira eta maiatzaren 7an deitu duten grebaren harira solasean, eta ondotik Eider Garde 03 plataformako kidearekin ere egonen gara. Hasi baitute greba mugagabea eta horren kontu solasean, baina has gaitezen beti bezala betiko edukiak ikusten. Has gaitezen efemerideekin. Maiatzaren 3 zen, baina 1936ean, Jon Idigoras herri batasuneko mahaikidea jaio zen. Eta 1951ean, Xabier Amuriza bertsolari zornotzarra ere jaio zen. 1977ko maiatzaren 3an, PSUK, Partido Socialista Unificado de Cataluña, legalizatu zuten. Eta maiatzaren 3an ere, baina 1984an, Galek Rafael Goikoetxea tirozil eta Jesus Zugarramurdi Kixur zauritu zituzten Baigorrin. Ikus ditzagun orain gaurko lerroburuak. Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira. Gaur maiatzaren 3a da asteartea, hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Haurreskoletako greba mugagabea hasi da ehuneko gutxieneko zerbitzuekin zenbait tokitan, baztan haurreskolan aldiz ehuneko 50 gutxieneko zerbitzuekin hasi da. Zunbileko 70 urteko emakumea hil egin da Narbarte eta Legasa artean gertatu den autoistripuan, errepide zaharraren eta 121 errepide berriaren arteko bide gurutzean. Nafarroko gobernuak jardunaldi bat antolatu du nazioarteko erreferentekin berdintasunaren alde, gizonekin egiten diren esku hartzen eraginkortasuna berrikusteko. Nafarroak 11.000 pertsona baino gehiago hartatuko dituen telelaguntza sistema aurreratua izanen du. Ideiak loratuz erakusketak Nafarroko landa eremuan garatutako ekintzailetzaren adibideak erakusten ditu. Datorren ostiralean estrenatuko dute aurtengo Jaso ikastolaren musikala, Zutan du izena eta 20. mendearen hasieran kokatzen da. Iruñako baluartek astearte honetan jarriko ditu salgai Sanfermietan su artifizialek ikusteko sarrerak. Iruñako alkateak 100 urte dituen iruindarra Catalina Saldias Alistraineri harrera egin dio udaletxean. Trinitarios, Milagrosa Mendebaldea eta Sanduzela hirietan disuasio aparkaleku debaldezko aparkaleku bihurtuko ditu Iruñak lehenengo 24 ordutan. Herritarren partaidetzak debaldezko 17 ikastaro eskainiko ditu maiatza eta ekainerako trebetasun sozial eta teknologikoi tresna parte hartzailei eta elkarten kudeaketari buruz. Maiatzaren 6 arte sakanako, Baztan Bidasoako eta Mendialdeko 45 udalerritako herritarrek ekarpenak eta konsultak egin ditzakete klima eta energia jasangarrirako ekintza planen lehen zirriborroaren inguruan. 6.200 lagune baino gehiago parte hartu dute orain arte aurtengo Sanferminetako kartela hautatzeko bozketan eta prozesua maiatzaren 4an amaituko da. Ingurumen hezkuntzako zerbitzuak argazki lehiaketa bat antolatu du hiriak iraunkortasunaren arloan dituen erronkak eta aurrerapenak erakusteko. Maiatzaren 29erako Baztango 17. mendi itzulia antolatu du Baztango mendigoizalea taldeak eta Amaiurko gudaren 500. urteurrenari erreferentzia eginen dio. Eta orain agenda. Gaur 7etan tailerra Labagunean, lantegia eta dastaketa Eko Llanondoren eskutik. 7etan ere Txorimaloa filmaren emanaldia Golen Baionan, jatorrizko bertsioan izanen da azpitituluak euskaraz. Asteazkenean ingurumen heziketarako museoan tailerra egonen da 8 eta erdietan. Deskribapenean dioenez, Iruña jasangarritasunaren ikuspegitik birpentsatzea planteatzen dugu familiendako jarduera batzuen bidez, non modu dibertigarrean hausnartuko baitugu, pertsonak nola bizigaren hirian eta sentsibilizatutako baikara, hiria bernaturalizatu eta horren aukerei buruz.
Maitane Perez ipuin kontalaria Milagrosako liburutegi publikoan egonen da 6etan. Eta 6etan ere Pirritx eta Porrotx eta Marimototx. Aranguren Ibarreko kiroldegian egonen da, haurrentzako antzerkia noski. Izan alez izen Euskal Herriaren irudikapena Euskal Hedabideetan liburuaren aurkezpena ere egonen da. Labagunean 7:30 Eneko Bidegain eta Dani Martirenaren eskutik. Eta zinea ere 7:30 Atarrabiako kulturetxean, 5 teilatu filmaren emankizuna. Eta ez ahaztu Nogenen kontzertua herriko tabernan arratsaldeko 8:00. Hortzegunean 2 urte 4 hilabete eta egun bat dokumentala Arangurengo kultur etxean. 7:00 izanen da eta azpitituluak gaztelaniaz. Hortziralean maiatzak 6, goazen 8.0 antzerkia Aranguren kulturetxean arratsaldeko 6:00. Eta larun batean Euskararen eguna 12:00 Antxoainen hasiko da. Besta egitarau bete batekin. Kalejira erraldoiak Pantxika Lamurren ikuskizuna, Bertso Poteoa saioa Alkaiz eta Julio Sotorekin eta abar luzea. Aurrendako sormengunea marrazketako tailerrak egonen dira Tokio Arroxa izenekoak, Kondestable Zibiboxen 8:30 7:00. Eta bukatzeko 8:00 Anariren kontzertua, Gaiarren. Ikus ditzagun gaurko egunkarien azalak. Diario de Notiziasekin hasiko gara, honakoan nabarmendu dute lerroburu nagusiaren bidez. Sánchez eta Roblesen mugikorrei egindako espioitza salaketak ekaitz politikoa eragin du. Kataluniako subiranismoak kezko kortina deitu dio albisteari. Pegasus softwarearen bitartez egindako jakeatzea duela urtebete egin zen. Moncloak dio zuloa, pintxazoa, kanpokoa dela eta ez duela lapurtutako informazioa ezagutzen. Alderdiek indartu egin dute gobernuari azalpenak emateko eskakizuna. Argazkian 03ko irakasleak beren zapi horiekin. Greba 03an jarri dute, izenburu. 53 eskoletako hezitzailek grebarekin bat egin dute lehenengo egunean. Eta Diario de Navarra. Gobernuak adierazi du Pegasus erabilizela Sánchezi mugikorreko informazio guztia lapurtzeko. Azaltzen denez, Jaurlaritza akusatua izatetik biktima izatera pasatzen saiatzen ari da espioitzaren kasuan. Argazkian, langileak zainzuriak sailkatzen, eta izenburuan, ostalaritza zainzurietatik tiraka. 2 murrizketa kanpainen ondotik, nekazarien prezioa 20 zentimo igoko da sektore honetan. Bertze berri batzuetan, Nafarroako gobernuak salgai jarri du Los Arcoseko zirkuitoa, eta Nafarroako etxeko teleasistentzia zabaldu da 7.000 erabiltzailetik 11.000. Gara egunkarian zer berri, Moncloak dio Sánchez eta Robles ere zelatatu zituztela. Azaltzen denez, Pegasusen bidez, iaz lege kanpo egindako intrusioak auzitegietan salatu dituela iragarri du Moncloak. Zelatatutako independentistek ez dute baztertzen kezko kortina izatea. Argazki handi batean autobus bateko bidaiariak ageri dira eta lerroburuan, Europar batasunak oztopoak leundu ditu Errusiaren petroleoaren enbarguarentzat. Bertze lerroburu batean, akordioa Frantzia intsumisoa eta berdeen artean. Era berean berria egunkariaren lerroburua. Frantzia intsumisoak eta berdeek ezkerreko frontearen lehen oinarria jarri dute. Ekaineko 5 elkarrekin aurkezteko akordio egin dute bi alderdiek. Ipar Euskal Herrian alderdi horien kideek bat egin dute eta historikotzat jo dute ituna. PSrekin eta PCFrekin bildu dira eta gaurko espero da haien erantzuna. Eskuineko argazkian Amaiur Sarriegi Errealeko jokalaria eta bere hitzak. Txapeldunen ligan sartu gara, baina benetako helburua 2. postua da.
Nazioarteko berri baten argazkia ere. Ipar Irlanda ageri da. Sinn Féinen parada jarri diote lerroburu. Belfasteko maratoia argazkian beraz, alderdien propaganda aurreko asteburuan. Eta bukatzeko Euskal Herria Irratia. Berri handi batean, Hezkuntza Departamentuaren 03 zikloaren kudeaketa babestu du PSNek. Geroa Baik eta EH Bilduk arazoari aurre egiteko eskatu diote gobernuari. Bertzetik, 5 disuasio aparkaleku doako bihurtuko ditu Iruñeko udalak. Eta azken berri batean, Euskara Aurrera plataformak salatu du pai sistema indartzeak kinka are larriagoan uzten duela Euskara. Gaurko eta biharko eguraldia. Berdintxu jarraituko dugu gaur. Giro nahasi samarra izango dugu, hodei ugarirekin eta euri pixka bat egingo du han-hemenka. Arratsaldean atertzera egingo du ipar isurialdean, baina hegoaldean eta bereziki Nafarroan baliteke arratsaldean zaparra batzuk botatzea. Haizeak iparraldetik eta ipar-mendebaldetik joko du, eta arratsaldean indartu egingo da, Arabako zenbait lekutan eta Ebro ibarrean. Temperaturaren aldaketa handirik ez, baina goranzko joerarekin. Asteazken eguerdira arte gutxi gorabehera berdintxu jarraituko dugu, hodei ugarirekin eta euri edo zirimiri pixka batekin. Alabaina, arratsaldean eta gauean ez dugu euririk espero eta hodeitza saretzen hasiko da. Arratsaldean eta gauean ostarte zabalak irekiko dira, eta naiz eta ipar-mendebaldeko haizea ibili, temperatura maksimoak apur bat igo daitezke, gehienez gradu bat edo 2. Atxaldeon eta gaur Paul Bilbaorekin gaude, bera Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusia da, eta hain zuzen ere, pai ingelesezko ikasketa programaren lege horren inguruan mintzatuko gara, zehazkiago bertako langileak eta irakasleak egonkortzeko edo eskusa horrekin atera den lege horren arira mintzatuko gara, beraz, mil esker Paul, gaur gurekin egoteagatik. Plazera da beri moduan. Lehenik eta behin galdetuko dizut lege honen inguruan, zeren, nik uste dut baduela komplikazio puntu bat eta lehenik eta behin ulertu behar dugu ongi. Gainera zuk erran duzu, pai lege hau ez dela orain ateratzen, ez? Ja Bartzinaren garaitik datorren lege bat da, eta erraten duzu hori izan zela Euskarari galga bat jartzeko modu bat, ez? Zertan datza pai programa hori? Pai programa berez, hori badator, orain dela, zuk esan bezala, orain dela urte batzuk, Nafarroako gobernuak abian jarri zuen estrategia baten parte da, ezta? Berez, pai entzuleek edo ikusleek ulertzeko, izango litzateke murgiltze eredu bat, baina ingelesez. Alegia, irakasle hizkuntza ingelesa, eta gero, gaztelania ikasgai bezala. Gainera, pai sortu zenean, bazegoen pai bat euskara ofiziala zen eremuetarako, eta beste pai bat euskara ofizialen eremuetarako. Euskara ofizialen eremuetan halabeharrez gutxienik euskara ikasgai gisa jaso behar da. Horan pai berez hori izan da, ez? Ingelesean murgiltze sistema bat. Zuk esan bezala, eta nik uste dut hori behin eta berriro esamarratu behar dugula, pai sortu zenean, alegia esperimentazio hori hasi zenean, orduko gobernuko presidente Barcin Andreak oso argik izan zuen Espainiako telebista batean, pairen helburua zela, garai hartan euskarazko irakaskuntza izaten ari zen zabalkunde hori nolabait geratzea, ezta? Hauek euskarazko irakaskuntzaren zabalkundea arrisku gisa ikusten zuen, gogoratu behar dugu orduan ere euskarazko irakaskuntzak oztopoak bezerik ez zituela, baina ere aurrera egiten zuen. Hortaz, zein izan zen estrategia? Eskain dezagun ingelesa irakaskuntza izango duen sistema. Gainera, lotu behar dioguri orduko gobernuko jardunari ingelesa gehiago baloratzen zen administrazioan euskara, baino alegia azkenean estrategia oso baten barruan kokatzen zen. Abian jarrizten programa, ikastetxe batzuek aplikatu zuten, baina kontua da ikusi dugu azken urteotan
ikastetxe horiek eskatu dutela ateratzea pai eredu horretatik. Adituek esaten dute, halako eredu bat abian jartzeko, bai bitarteko berezia behar dire, eta bar. Hauen kontua zen, abian jartzea alik eta lasterren. Ordan berriz hitzaien irakasle hizkuntza gaitasuna zuten, berriz hitzaien ea benetan proiektu kurrikular egokiak zituzten. Esandakoa bazegoelako beste helburu bat, eta gainera, hau ez bakarrik Nafarroan gertatu. Nafarroan hasi zen esperimentazioa, baina ondoren, bai Valentzian eta bai Balear Uharteetan hasi ziren halako ereduak abian jartzen. Eta zergatik? Arrazoi berdinarengatik. Garai hartan, bai Balear Uharteetan, bai Valentzian, berezko hizkuntzen aurkako politika bortitzak abian zeuden, eta hezkuntza zutabea denez hizkuntzaren berreskurapen prozesuan, horre ere, pai, til, talako ereduak abian jartzen. Orduan, horrek erakusten du azkenean, honen guztiaren helburua etzela, ingelesaren garapena, honen guztiaren atzean, honen helburua zen, behingoz ea geldi dezagun euskarazko irakaskuntzaren hazkundea. Paul, nik ongi ulertzeko, zergatik pai programa horrek balaztatzen zuen edo geratzen zuen D ereduaren hazkundea kasu honetan? Zergatik zen, oposizioko zerbait? D ereduak beti izan dituelako oztopoak garatzeko. Alegia artean, euskararen legeak ez zuen ahalbidetzen legeak ezarritako eremu euskaldunean euskarazko irakaskuntza zabaltzea. Gero etorri zen, parlamentuak legea aldatu zuelako, legeak ezarritako eremu euskaldunean D eredua zabaldu ahal izatea. Ikusi dugu berriki Mendigorrian segetatu den. Teorian ikasle horiei aitortzen zitzaien euskaraz ikasteko eskubidea, eta oztopoak eta oztopak orduan gago. Zergatik agatzen du, batetik badakazu eredu bat non gataz jaliskarra, borrokak eta bar, eta gero bestetik beste eredu bat non errestasun guztiak dituzun. Eta gainera hori lotzen zaio politika orokorrari, alegia euskara ez dugu kontuan hartzen, esaterako administrazioa lan egiteko, aldiz ingelesa kontuan hartzen du. Orduan, politika orokor horren barruan dago. Eta orain urren urratza zein da? Alegia, orain abian jarri nahi duena gobernuak aurreko ostegunean parlamentuak hartutako erabakien ondorioz, hori ja eredu bilakatzea, D eredua dagoen bezala, pai eredua egotea, alegia ofizializatzea. Orduan, horrek ja, baina, seguru gaude, hor inbertsioak egingo direla, alegia, benetan eredu hori auspotuko duela gobernuak. Horregatik iruditzen zaigu, lotxagarria dela, gainera eskubide berri bat sortu dute, ingelesa ezagutzeko eskubidea. Alegia, guk hemen kontuan izan behar dugu, euskara dela berezko hizkuntza Nafarroan. Eta gobernuei dagokio berezko hizkuntza sustatzea. Orduan, gaur egun oraindik, Nafarroan milaka gaztek derrigorrezko hizkuntza amaitzen dutenean ez dute euskararen gaineko inolako noziorik, baina inolako noziorik hori gertatzen da gaur egun Nafarroan, milaka gaztek derrigorrezko hizkuntza amaitzen dutenean ez dakite zer euskarari buruz, ez dakite zer euskaraz oinarrizko ezagutza bat ere, eta hori bai dagokio gobernuari, hori bermatzea baina aldiz, orain sortu du eskubide berri bat, eta eskubide hori bermatzeko estrategia bat jartzen du abian. Egin duzue prentxaurreko bat, lehen, 11etan Antoniuti plazan, zein da egin duzuen irakurketa orokorra da, han aldarrikatu duzu, adibidez, eskubideak urratzen dira, zen zentzutan? Bai, ezan dugu hori, lehen epatu dizuan ideia hau, alegia hau, azkenean, estrategia baten barruan kokatu behar dela, eta gero, maigainan jarri dugun beste elementu bat izan da, presarena. Harrituta gaude, zein harin, zen nolako presarekin, onartu duten zera hau, prozedura hau. Alegia, gure hasierako asmoa, hurrengo larun bateko manifestazioari begira zen, gobernuak oraindik onartu ez duen merezimenduen dekretua salatzea. 3 urte daramagu dekretu horrekin, gora eta bera, 3 urte. Pairen kontonekin aldiz, pare bat hilabetean ja, parlamentoan aurkeztu dute, onartu dute, eta horretan ikusten da benetan, pairen kontu hau, alegia, hor zenolako presa izan duen gobernuan dagoen alderdiak. Zergatik kolako presa? Azkenean hone guztiak atzean badaka erredito elektorala.
aurrekoan ere esan genuen, merezimenduen dekretua ere hor kokatu behar dugu. Zegatik izanen dute amaieran arte? Bueno, beraiek ari direlako kalkulu elektoralak egiten. Baina oso larria da. Oso larria da, gobernu batek bere erabakiak hartzea ez herritarren eskubidei begira, ez herritarren arteko berdintasunari begira, ez bere erabakiak hartzea hurrengo hauteskundeetan izan ditzakeen emaitzen arabera. Eta gainera, berriz ere, esaten digute, ez baina honek parlamentuaren oniritzia da gaia, baina kontuz, parlamentuen oniritzia izateak ez du esan nahi erabaki demokratikoa denik, Eta hori Nafarroan asko ikusi dugu. Egia da, parlamentuak gehiengoz onartu zuena, hori nik ez dute okatuko, azkenean, PSN, UPN, PSN erabakiari lotu zaio, baina horrek ez du esan nahi erabaki demokratikoa denik. Hori ere ikuste dut bereizi behar dela. Badakigulago erabaki honek azkenean, zein duen azken helburu nagusi, euskal komunitatea sokoratzea. Launbet horretan eginen duzuen manifestazioan jarri duzuen leloa da herritarrak ez gutxietsi eskubideak denontzat. Ze zentzutan erran daiteke hau eskubideen urraketa bat dela. Zuek egia da egin zenutela, batez ere merezimenduen dekretuaren arira deialdi hori, baina honekin ere badu ikusteko, ez? Zergatik eskubideen itxaron? Bai, bazkenean gobernuak ez diolako reparatzen berari dagokion funtzioari. Berari dagokion funtzioa, berari dagokion bete beharra da euskaldunon eskubidea bermatzea. Berari dagokion funtzioa da euskararen beraren biziraupena bermatzea. Eta pairekin justu kontrako norantza hartuko du gobernuaren politikak, ezta? Berezko hizkuntza hori alde batera utziko du, komunitate hori alde batera utziko du, eta lehenetsiko du Nafarroan ez berezkoa, ez ofiziala ez den hizkuntza bat. Horregatik, egia da, oso ongi lotzen zaiola guk hasieran manifestazioa egiteko izan genuen arrazoiari. Hau azkenean politika integral baten parte delako, ezta? Ingelesaren aitzakiaperan, alegia, ingelesaren fatxada horren atzean zer daude, erabaki euskarafoboak. Eta uste dugu hori salatu behar dela. Azkenean guztia hizkuntza euskararen eta euskaldunen kontrako hizkuntza politika bortitzaren beste katebegi bat dela. Norbaitek, Paul, pentsatuko du, ados, baina euskara hori da zuen aldarri bat, ez? Euskal komunitatearen kontu bat, baina hori Nafar guztiei inposatzea hori ez da zilegi. Zer erantzun horri? Orduan, genero bortizkeria emakumeen arazoa da bakarrik. LGTB komunitateak, horko kide batek eraso bat jasotzen badu komunitate horri badagokio bakarrik, ez? Guk azkenean, eraiki nahi dugun gizartea, nahi dugu berdintasunean eraikita egotea. Eta horretarako, herritar guztiei eskubide berdinak aitortu behar zaizkie. Eta gainera hori gezurra litzateke, zergatik, gaur egun oraindik tamalez, Nafarroan eremu handi batean, herritarrei ez zaizkielako eskubideak aitortu ere egiten euskara ez zelako ofiziala. Orduan, halako batek izango balit, hau euskaldunon afera, hau Nafarroako afera bat da, baldin eta benetan, berdintasunean, kohesioan eta justizia sozialean oinarrituko den Nafarroa bat eraikiko badugu. Eta bestetik, gogoan izan gaur egun oraindik, milaka herritarri araudiak ez diola euskaraz bizitzeko eskubidea aitortu ere egiten. Hortaz, gai hau gizartearen arazoa da, ez euskal komunitatearen. Edozein kasutan norbaitek ere pentsa dezake, ados, ongi duritzen zait, euskara ere sustatzea baita herriberan eta Nafarroa guztian zehar, baina horrek ez du kentzen ingelesari bere tokia jartzea, ez? Erranen du ingelesa, etorkizuneko hizkuntza da, hizkuntza modernoa da, eta hori behar dugu jarri hezkuntza programetan. Hori da saltzen duten, produktu berria. Hizkuntza jakiteak, noski, ateak iregitzen dizkizu, eta guk inoiz ez dugu esango ingelesaren kontra gaudenik, eta frantsesaren kontra gaudenik, gure herriaren zati batean frantsesa egiten da. Baina hauek modu antagonikoak kokatzen dute euskara eta ingelesa. Guk esaten dugu gaur egun, nahi izatera, posible da, belaunaldi berriak euskaldun eleaniztunak izatea,
eta erakutsi dugu. Zen dut hainbat hizkuntza proiektuk erakutsi dute posible dela edozein testu inguru soziolinguistikotan, alegia, euskara testu inguru soziolinguistiko ahulenetan, hor ere posible dela belaunaldi berriak euskaldun eleaniztunak izatea. Guk ez dugu kontra jartzen euskara eta ingelesa. Guk ez duguna da euskara dela Nafarroako berezko hizkuntza eta beraz gobernuak politika proaktiboak garatu behar dituena berezko hizkuntza hori hizkuntza horrek aurrera egin dezan. Euskararen herrian normalizatuko da, ez euskararen herritik kanpo. Hortaz, hor baitu funtzio batzuk eta gero horretaz gain noski nahi dute etorkizuneko ikasleek ahalik eta jakituria gehien izan esaten hizkuntzei dagokienez, zientziei dagokienez, alegia hori, baina guk ez dugu, gure ahotik inoiz ez da atera euskara eta ingelesa kontra jartzen direnik. Hori izan da, gobernutik, gobernuaren sektore batzuetatik, askotan jarri diguten zer nahi duzue, euskara ala ingelesa ez barkatu. Zuri gobernu bezala dagokizu berezko hizkuntza sustatzea. Eta gero, beste hizkuntza batzuk, beste diziplina batzuk, posible bada eta posible da ere bai. Horregatik guk ez dugu modu antagonikoa ikusten. Claro, haiek errandu zuek aniztasunaren aurkakoak zaretela. Bueno, bitxia da, guri aniztasunaren aurkakoak garela esatea, zeinek eta bere lurraldeko aniztasunari erreparatzen ez dionean, eta berezko hizkuntza komunitatearen aurkako neurriak hartzen dituena. Bitxia hitz erabiliko dut beste zer ez esatearren. Zergatik uste duzu PSNek eta Navarra sumak dutela politika hori, zeren izan zitekeen bertze erabaki bat hartzea, hain zuzen ere pentsatzea, guk ulertzen dugu euskara dela hemengo altxor bat, eta babestuko dugu, babesten ditugun bezala bertze espresio kultural batzuk. Egiten altzuten irakurketa hori, baina ez dute egiten, Beti daude, zuen iritziz behintzat, euskarari tokiak entzen. Zergatik? Bueno, ikuspegi historiko batetik egin behar dela, euskara elementu, ez dutelako, euskara Nafarroako elementu gisa hartzen, hemeroteka begiratzen badugu, hartuko gara, normalean, zonifikazioa hasi zenetik, alegia orduan ja, oso argi zuten, euskara utzi behar zela Nafarroako iparraldean, adibidez, Euskal Autonomia Erkidegoari begiratzen badiogu, adibidez, Errioxan, bizi izan, hain dela 40 urte, hemen herriberan bizi zen testu inguru bera, baina orduan gobernuak beste jarrera proaktiboago bat izan zuen. Egia da hemen euskarari gaur egun ez dagoela, baina hori zerbaiten ondoriozkoa izan da, alegia gutxiagotze prozesuak egon direlako, eta bar, Nafarroan ere bai. Alegia zegatik egon da gutxiagotze hori, orduan, gobernuari dagokio guazen hori erreparazioa egitera. Hemen bide hori hartu beharrean, erreparazioaren bidea, egizan, ez, listo, hori ez dugu inolako politika proaktiborik aurrera eramango. Eta hortik, azkenengo 40 urteetan politika desberdina garatu dira, batzuetan bortitzagoak, besteetan ez hain bortitzak, baina beti ere Damoklesen ezpata goian izan dugu. Damoklesen ezpata da, euskara ez dela ofiziala lurralde osoan. Hala ere, mezu positiboago bat emateko behintzat euskal komunitatearentzat, euskara azken urtetan hobetzen ari zen, zer moduz zen Nafarroako egoera? Kontuan hartuta zenolako hizkuntza politika garatu diren, zoriontzeko 11 arrazoi dago. Hori, esan eta berresan nengo dut beti. Alegia, kontua da, politika egokiagoak izan balira, testu inguru hobean egongo ginatekela. Baina, euskal ezaerak dioen bezala, barizko errotak ez durinik ematen. Badago komunitate sendo, alegia egon izan diren oztopo horiek guztiek egondare, aurrera egin dugu hiztun kopuruan. Aurrera egin dugu tresnetan, hementzea gaude Berriozarren, euskarazko telebista baten, euskarazko elkarrizketa bat egiten. Hori egitatea da, baina ez dugu ahaztu behar, euskara hizkuntza ahula dela, globalizazioaren munduan, euskara hizkuntza ahula dela, eta orduan kanpo faktoreek eragin handia izan dezaketela hizkuntzaren bereskurapen prozesuan. Berriki korrika pasatu da. Ikusi dugu Nafarroan zenolako indarra hartu duen korrikak.
ikusi dugu herrigorak zenolako indarra duen, agerraldiak zenbat ekimen garatu duen, norbaiten buruan sartuko litzateke orain dela 5 urte gaur egun Nafarroako hegoaldean enpresa batzuk euskara planekin egotea, sineste litzateke. Orduan, komunitateari esker eta hemengo jendeari esker lortu dugu aurrera egitea. Kontua da, egoera ahula dela. Horregatik ni beti izaten dut, kontuz, egia da, egokitzen zegula, gobernua kritikatzea, haserretzea, baina eskerrak komunitate mankorra dakagun eta komunitate honek ekarri gaitu gaur egungo egunera. Larun bat honetan, maiatzaren 7an, baitaren merezimenduen dekretua izanen duzue erdigunean, horretaz biz erraten aldi diguzu? Bai, merezimenduen kontua da, Nafarroako administrazioan, kontuan hartuko den euskara jakitea, ezta? Hemen bizi dugun paradoxa da, lanpostu guztietan kontuan hartuko dela ingelesa, alemana edo frantsesa ezagutzea, baina lanpostu gehienetan ez dela kontuan hartuko euskaren ezagutza. Orduan, berriz ere, eta hori esandakoa, hori kokatzen dugu estrategia integral horretan, euskara eta ingelesa horre jartzea elementu antagoniko bezala. Horrek ez da gainolako logikarik. Azkenean, administrazioei dagokio Nafarroako herritarren eskubidea bermatzea. Eta Nafarroako herritarren hizkuntzak izango dira berez euskara edo gaztelania. Orduan, euskara eta gaztelania dakiten langileak beharko dituzu administrazioan, ez ingelesa dakitenak. Gainera, dekretu honek puntu batzuetan bere garaian UPN garatzen zuen politika baino atzerago egiten du, eta hori ere larria da, eta beste elementu larria da, aurreko gobernuak dekretuan hartu zuenean, eta auzitegiak bertan bera utzi zuenean, artikulu batzuk ez zituen bertan bera utzi. Gobernu honek artikulu horiek kendu egin ditu. Orduan ikusten hemen badagoela benetako intentzionalitatea. Dekretu hau ez dela etorri auzitegiak baliogabetu zuen hori konpontzera. Ez, baliogabetu ez zuena ere atzera bota duelako. Orduan, hau kokatzen dugu berriz ere, politika euskarafobo horretan, hor ere badakigu gainera, PSN-ek zein aliatu bilatu duen, baina iruditzen zaigu, eta hori ere, gaur ere prentzaurrekoan, gainerako alderdiei deia egin diegu, beraiei badagokiela presioa egitea. Gobernu alegia erabaki horiek hartzen dituen alderdiak presioa sentitu behar du, autu bat egin behar duelako. Hau ez delako euskararen kontrako ezer, hau berdintasunaren kontrako erabakia da, hau justizia sozialaren kontrako erabakia, hau Nafarroako kohesioaren kontrako erabakiak dira. Eta horregatik iruditzen zaigu gai honek hartu behar duela lehentasuna agendan. Paul Bilbao, Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusia, larun batean hitzordu garrantzitsu hori, bakarri eskatuko dizkizut bi hitz errateko. Zergatik euskaldun hiztuna ez den norbait hurbildu beharko litzateke manifestazio horretara? Esan bezala, hau ez delako bakarrik euskaldunon afera bat. Hemen jokoan dakaguna da berdintasuna. Eta lehen jarri dizkizut bi adibide. Zaiteke genero kontuagatik, zaiteke LGTB komunitateagatik, alegia, zuk ikusten baduzu, ondokoari eskubideak urratzen zaizkiola, gobernuak hartzen dituen erabakiek eskubideen urraketa betiko dutela, zu benetan pertsona solidarioa bazala mugituko zinateke. Nik guztienez hala egingo nuke. Horrexegatik, iruditzen zaigu larun bateko manifestazioan, ez da euskaldunon manifestazioa da, gizarte berdinzale eta justuago baten alde egiten dugun herritarrona. Hortxen, Paul Bilbaoren hitzak, mil esker gaur gurean egoteagatik. Zuei. Eta orain Iruñerriko udaletako albisteak. Berri hobeitirekin hasiko gara. Aurrentzako hiri kanpaldietako aurre izena emateko epea maiatzaren 4, 5 eta 6an izango da. Berri hobeitiko udalerrian erroldatuta dauden eta 2017 eta 2010 artean jaiotako adingabei, biak barne, zuzendutako hiri kanpaldiak izanen dira.
gaztelaniaz eta euskaraz, taldeka banatuta hizkuntza eta adinaren arabera, eta txandatan banatuta ere. Eta maiatzaren 7an, Habanerak eta Polifonia jaialdia egonen da, Maria de Maeztu kultur etxean 7etan. Eta orain Berriozar. Emauseko trapuketarien 50. urteurrena dela eta jardunaldiak eginen dira, goizeko 10:30 aurrera, maiatzaren 7an. Eta maiatzaren 8an dantza ikuskizuna egonen da, Redes izenpean. Andrea Irurtzunen eskutik izanen da eta musika elektronikoarekin. Eta Burlata Atarrabiako udala, klima eta energia jasangarrirako ekintza planean parte hartzen ari da. Lan hauek alkateen ituna izeneko ekimenaren barne geratzen ari dira, eta klima aldaketari egokitzeko Life Nadapta Europako proiektuaren barne kokatzen da. Honek udalen tokiko ekintzatik erronka global honi aurre egiteko arintze, egokitzapen eta pobrezia energetikorako neurriak bilatzen ditu. Atzotik eta datorren maiatzaren 6 bitarte, herritarren ekarpenak eta kontsultak egiteko epea zabalik egonen da. Bertzetik, Burlatako udala, gazteriari buruzko ikerketa eta diagnosia egiten ari da. Parte hartzeko aukera dago webgunean sartuz gero. Eta bukatzeko Iruñea. Herritarren partaidetzak doako 17 ikastaro eskainiko ditu maiatza eta ekainerako trebetasun sozial eta teknologikoei, tresna parte hartzaileei eta elkarteen kudeaketari buruz. Herritar guztiei eta sektore soziokomunitarioko profesionalei eta elkarteei zuzenduta, edizio honetan aurrez aurreko prestakuntzari ekingo zaio berriro. Eta ingurumen hezkuntzako zerbitzuak argazki lehiaketa bat antolatu du, hiriak iraunkortasunaren arloan dituen erronkak eta aurrerapenak erakusteko. 3 eta 12 urte bitartekoentzako marrazki lehiaketa ere antolatu da, eta ingurumenaren mundu egunaren harira egingo dira. Trinitarios Milagrosa, Mendebaldea eta San Jorgen 5 disuasio aparkaleku doako bihurtuko ditu Iruñak lehenengo 24 orduetarako. Tokiko gobernu batzarrak aparkaleku horietako obrak lizitatu ditu eta Next Generation EU funtsen finantzaketaren barruan sartzen dira. Eta arratsaldeko bigarren elkarrizketa honetan, Eider Garde 03 plataformako kidearekin gaude. Arratsalde on, Eider. Arratsalde on. Behin egon ginen zurekin duela aste pare bat, eta orduan erran genuen ez bazen deus aldatzen greba mugagabea deituko zenutela, eta hementxe gaude, greba mugagabea deitu duzuen. Lehenik eta behin, zer moduzo bete, ze sentsazio, nola dago giroa? Bueno, nik uste du sensazioak anitzak direla, alde batetik, gutxieneko zerbitzuek eragin duten kaosa alde batetik, azkenean udalen ez jakintasuna dela eta, egin dute ahal izan dutena, Egia da, gurea bezalako eskolan, familik oso positibo erantzun dutela deialdiari, eta naiz eta 50%ko zerbitzu minimoak ditugun, aurrak ez ekartzea erabaki dute. Hortaz, gure kasuan ez gara estres handiarekin bizitzen ari, baina, badaude beste eskola batzuk non egoera ez da hain erraxa, eta, zailtasun handiekin eta ansiedade handiarekin bizitzen ari diren. Minimoetan ere gero galdetuko dizu zerbait gehiago. Eider, greba mugagabea deitu duzuen, ez zegoen bertze alternatibarik? Ez, saiatu gara, bide guztiak landu ditugu,
saiatu gara, beraien ate joka ibili gara, alderdi politiko guztiekin bildu gara, hezkuntza apartamentuarekin, Nafarroako Udal eta Kontseiluen Federazioarekin, baina ale ere ez da ezer lortu. Guk mahaigaineratu genuen orain dela urte erdi, bide honek emaitzik eman ezean, greba mugagabea deituko genuela, ez da ezer berria, ez da bapatean sortu den zerbait, abisatzen ari ginen, argi dago ez dagoela inolako mugimendurik, are gehiago, Nafar gobernuko ordezkariek egindako adierazpenak indartu egiten dute are gehiago gure greba mugagabe deialdi hau, ez? Inolako erantzunkizunik ez dute hartzen 0-3 zikloarekiko, pilota etengabe udalei botatzen ari diete, udalek aldarrikatu dute beraien egoera ere zein dan, nolabait ezin dutela ekonomikoki jasan 0-3ak suposatzen duen gastu hori, eta araudia aldatzea ez dago beraien esku, ez? Guk mahaigaineratu genuen hasieratik mahai batean egon nahi genuela, non gure ahotsa entzungo den, non 0-3aren inguruko aldarrikapenak landuko ziren, eta hezkuntza apartamentuak eta kontseilariak ukatu egiten digu mahai hori zilegitasuna kenduz, ez? Federazioa guk mahai horretan parte hartzeko prest dago, baina hezkuntza apartamentua ez, eta ulertzen dugu mahai hori gutxienez hiru horiek osatua egon beharko litzatekeela, ez? Bien bitartean greba mugagabea aurrera doa. Greba gainera hori mugagabea deitu duzue, gainera gaur egun, ez dugu hainbertze kultura, ez, grebarena, pixket galdu da ohitura hori langileen artean, erabakia ausarta hartu duzu edozein kasutan. Bai, erabakia ausarta, eta gero kontutan izan behar dugu ere gure prekarietatea dela eta are ausartagoa dela, ez? Hau da, langileak prest daude ez kobratzeko. Hortaz, apustu oso arriskutsua izan da, oso ausarta izan da, baina egia da langileen alde egon den edo langileen partetik egon den erantzuna ikaragarria izan dela. Ez genuen espero, orain dela 6 hilabete egiten genituen hausnarketetan, 9 haurreskola geunden grebarako prest, eta atzoko egunean 43 eskola atera ginen grebara, ez? Greba gauzatu ahal izan den eskoletan, jarraipen osoa dauka grebak, hau da, zerbitzu minimoak betetzen ari dira, eta zerbitzu minimoetan ez dauden langile horiek, greba eskubidea gauzatu dezaketen langile horiek kalean daude, ez? Gerora ere, badaude haurreskola batzuk hasiera batean ez zirenak ausartu greba deialdi honetara batzea, eta ja ari dira plataformarekin harremanetan jartzen, nola gehitu daitezken bai greba mugagabera edo beraien aukeren barruan nolabaiteko mobilizazioetara, ez? Hortaz, bai Navarra Sumak parlamentuan joan zan astean, bai kontseilariak asteazkenean hezkuntza departamentuan, zilegitasuna kendu nahi diote plataformari, gutxi esan zuten, ea zeini ordezkatzen genion gu. Gu ez dugu inor ordezkatzen, uste dugu momentua iritsi dela sektore honi ahotsa jartzeko, eta sektorearen erdia gutxienez, greban gaudenek gutxienez, ikusten dute plataformaren ahotsetan haien ahotsa ere bai. Hortaz, nik uste dut zilegitasun osoa dugula, kolektibo bezala. Eder gurasoen erantzuna, zer moduzkoa da, leheno erranduzu, guraso batzuek ez dute erabaki dutela ez eramatea aurrak, orokorrean uste duzu grebarekin ados daudela, apoiatzen dizuete? Ez, argi dago grebarekin ezin dela inora ados egon. Guretzako ere ez darra zaizan greban mugagabea bat hastea. Guk ez genuen nahi greban mugagabea hau hastea, ez, hasi behar izatea. Estutu gaituzte hainbeste ez dugula beste aukerarik izan. Argi dago familiak ez daudela ados grebarekin, baina egia da ere aldarrikapenekin erabat ados daudela. Eta horregatik dago horrelako erantzuna, ez? Egia da, eta kontziente gara, 0-3ko seme alaba bat haurreskolara eramaten duen familiak dela beharra duelako, zerbitzuaren beharra duelako da. Eta hori horrela da. Plazerrez ez du inork uzten haur txiki bat instituzio batean edo eskola batean. Baina egia da ere, edo maila honetara estutzen dugun, hau da, zerbitzua hankaz gora jartzen dugu, edo argi dago ez dela zer gertatuko. Jakin badakigu,
familik antolatzen ari direla, Nafarroa mailan hainbat talde sortu dira ja zonaldeka, eta badago beste talde orokor bat, hezkuntzara deika dabiltzala, arartekoari deika dabiltzala, bueno, egoera salatzen ari direna, baina ez egoera greban, egoera bakarrik. Baizik eta eskatzen ari dira gu interlokutore bezala kontutan izatea eta gure aldarrikapenak aitzea. Zergatik, azkenean, ulertzen dutelako eskatzen ari garena ez delako borroka sindikal bat. Ez da gure soldaten hobekuntza. Eskatzen ari garena da aurre eskolen duintasuna. Eta hortan, beraiek eragin zuzena dute eskakizunetan. Eta argi dago, mundu kapitalista edo neoliberal honetan bezeroak kexatzen ez den bitartean, zerbitzua ez dela aldatzen. Beraz, bezeroak kexatu beharko dira. Argi geratu dadin, eskatzen duzuena da, negoziazio mailan zuek ere sartzeko, baina ez bakarrik, nolabait ere ahots moduan edo testigantza moduan, baizik eta negoziatzaile aktibo bezala, ez dela? Jimeno, erantzuten datzue zentzu honetan, Jimeno kontseilariak? Jimeno kontseilariak esaten du, bera ez dela elkartzen gu bezalako taldeekin. Zilegitasunak entzen digu. Hemen argi dagoen gauza bakarra da, eta orain agerian geratu da udalen ezintasunean zerbitzu minimoak ezartzerakoan, erabat galduta ikusi ditugu alkate zinegotziak eta deika galdezka, nola da, zer egiten dugu? Normala delako, ez dutelako ezagutzen. Argi dago, Nafarroan, 0-3 gu baino hobe ez duela inork ezagutzen. Barrenetik, tripetatik, guk ezagutzen dugula ziklo hau, eta ezinbestekoa iruditzen zaigu gure ahotsa mai horretan egotea. Eta kuriosoa da, ez? Joan astean adibidez, bozkatu zen eskola kontseiluan 06ko dekretu kurrikular berria, ez? LOMLOE-aren arira. Eta kuriosoa da, eskola kontseiluan 0-3ak ez dauka ordezkaritzarik. Bozkatzen ari da guri eragiten digun lege bat, ordezkaritzarik gabe. Nola liteke, ez? Ez dago gure ahotsa, ez dago inon. Instituzio mailan ez dago inon. Hortaz, ezinbestean, plataforma, momentu honetan plataforma izan behar du. Langileen edo eskolen ordezkaria. Ez dagoelako beste egitura bat egitura administratibo bat, non gure ahotsa entzuten dan. Negoziazio mai horretan sartuko bazinatekete. Zer da aldarrikatuko zenuketena, zer da eskatuko duzuena negoziazio mai horretan, badakigu ratioak, soldatak eta doakotasuna ere jarri duzuela mai gainean. Zer da eskatuko zenutena? Urgentziaz, ratioak eta soldaten aferari irtenbide bat ematea, ez? Hori berehalako erantzun bat behar du, beharako neurriak behar ditu, eta hori izango litzateke mai gaineratuko genuken lehenengo gaia. Doakotasuna, azkenean hau apustu politiko bat egin behar da 0-3arekiko, apustu politiko bat egotekotan, doakotasuna, ratioen jaitsiera, soldaten hobekuntza, 0-3 orokorraren duintasuna, bakarrik etorriko da. Hemen behar direna dira konpromiso politikoak. Gero, beti esaten digute, eske aurrekontuak, onartzen dira urtean behin, eta klaro, orain, nola esan zuen atzo uste dut Jimenok esan zuela, greba garaitik kanpo datorrela. Eta hauek ez direla moduak, aizu barkatu. Urte bat baino gehiago daramagu honekin bueltaka. Ez da orain hilabete batean okurritu zaigun gauza bat, ez? Hortaz, aldarrikapenak hortik etorriko lirateke. Alde batetik, afera hoiei berehalako erantzun bat ematea, eta gerora jarraitu dezakegu hitz egiten 0-3aren finantziaketaz, eskubide berezidun aurren inguruko harreta nola egiten dan, prebentzioa nola egiten dan aurreskoletan, sakondu dezakegu beraiek nahi duten arte, gu prest gaude lan egiteko, beti adierazi gara prest lan egiteko. Ez dakit zehaztasun gehiago ematen alko zenuken ratioen eta soldaten aferan, ez dakit plataforman badituzten zifra batzuk buruan? Bai, ezarri ditugu dagoeneko, iruditzen zaigulako hurrengo pausua mai horretan parte hartzea dela, eta guk gure lana eginda dugu ja, ez? Oinarritzat hartuko genuke ratioen inguruan, hainbatetan errepikatu dudana Europako ratioen gomendioa, hau da, egun dugunaren erdia. Kontziente gara ere, ratioa erdira jaisteak eragin dezakela nola baiteko plaza publiko galera bat, hortaz, erabaki genuen langile bikoizketa eskatzea, ez?
Hau da, orain lanean gaudenaren bikoitza egotea. Hori alde batetik, eta bestetik soldatetan, 2007ko dekretu argitaratu zenean, oinarritzat hartu zuten administraziopeko C maila soldatetan. Zer gertatzen da, 2007tik ona, ez dela eguneratu soldata taula hori administrazioko C mailaren arabera. Hortaz, galera ekonomikoa ikaragarria izaten ari da, ez? 1,8ko soldata igoera bat izan dugu urte guzti hauetan, eta KPI-a badakigu zenbat igo den, ez? 15% inguruan esaten zuten joan zan astean parlamentuan, ez da broma, ez? Gure galera ekonomikoa etengabekoa da, urtez urte gero eta pobreagoak gara. Hortaz, gure planteamendua da egokitzea soldata taula horiek administraziopeko C mailara, eta komplementuak, pedagogikoa eta ardura komplementuak kobratu behar ditugula. Eta nola ez, aintzinatasuna bermatua egon behar duela. Ezin da gaur gertatzen dena gertatu, hainbat langilek aintzinatasuna kobratu gabe egotea, ez? Hori nolabait bermatua egon behar du, blindatua egon beharko luke. Ez dakit, Eider, adibideren bat edo konparazio bat jartzen alko zenuken ikusleek ulertzeko hobe, ilustratzeko zein den zuen prekarietatearen egoera, adibidez EAN edo bertze eremu batzuetan, 0-3 atal horretan badauden baldintzak adibidez jartzen alba dituzu. Bai, EAEkoa adibidez da gertuena daukaguna, EAEko egitura, patzuergo egitura bat da, hau da, haurreskola guztiak ordezkatuta daude haurreskolak patzuergoan, beraien ordezkaritza sindikalarekin, eskubide guztiekin eta hitzarmen propioarekin. Hori Nafarroan ez da gertatzen, ez dago horrelako egitura bat. Bestalde, EAN badute dekretu bat, ere, arautzen duena 0-3 Nafarroan dugun bezala, non ratioak gurearen berdinak diren, baina beraiek badute praktikan patzuergoak langile gehiagorekin elikatua. Hau da, guk talde bati arreta ematen diogunean persona bakarrarekin, EAN persona terdik ematen diote arreta gure zenbaki berdinei. Hor, ratioen aferaren inguruko horretan, ez? Eta soldatetan, Nafarroan 1.100 euro inguruko soldatak daude, gaur egun, askotan aintzinatasuna gabe, askotan 12 paga, ez dira 14, osea ez direla extra kobratzen, eta adibidez EAN 1.700, ia 1.800 euroko 14 paga dituzte. Hortaz, hor irudika daiteke ere gure haserrean ondik datorren, ez? Gero egia da eta realitate bada pedagogia mailan Nafarroak kriston ondarea duela. Ez dira kontziente, erreferente gara hainbatetan Euskal Herri mailan harremanak ditugu Kataluniarekin ere, pedagogia mailan Katalunia eta Nafarroa aurreskoletan erreferenteak garelako estatu mailan, ez? Hortaz, aitortza hori ere etzaigu egiten, kriston lan pedagogikoa egiten ari da Nafarroan, eskola askotan, baina gerora horrelako baldintzetan gaude lanean, ez? Orduan, hori salatu behar da, eta ikus dezatela, nahi dutenerako ondoko begira jartzen dira, ez? Baina argi dago nahi dutenerako bakarrik dela, eta guk esaten dioguna da jarri daitezela ondoko begira ere beste baldintzetarako, ez? Eider, agian norbaitek erranen du, nik ulertzen dut 0-3 plataformako irakasleen egoera, ulertzen dut, baina aizu, ez dago dirurik. Hau da, horrek zuek eskatzen duzuenak, eskatzen du sekulako inbertsioa, lanpostuak bikoiztea, soldatak igotzea, eta sentitzen dut, baina ez dago dirurik. Zer erantzun horrek? Ez dugula sinisten, hori lehenengoa. Dirua dago lehenik eta apustu politiko bat egiten bada horren alde. Gerora, eskainiko baligute, hoja de ruta esaten dana, kalendarizazio batekin, helburu konkretu batzuekin, bide horretarantz aurrera pausuak ematen joango ginakela, guk landuko genuke gure barrenean, gure taldean, greba mugagabea bertan bera utzi edo ez, edo horrelako proposamen bat nahikoa den edo ez, baina argi dago zerbait mahai gaineratu behar dela. Asteazkenean egin zitzaigun eskaintza, konfiantzan oinarritzen zen. Konfiantzan gu ja ez gara oinarrituko mahai batean parte hartzeko. Konfiantza eskaintzea ez da nahikoa. Guk behar ditugu konpromiso zehatzak. Hauteskunde garaian edo paktuetara iristen direnean politikoki doakotasunerantz sinatzen duten momentuan, soldatak duintze erantz ere sinatu dezakete, diot.
hori kalendarizazio baten barruan helburu konkretu batzuekin eskaintza bat izan daiteke, baina, claro, ez gara tontoak, naiz eta beraiek uste duten tontoak garen, ez gara tontoak, ez digute gezurrik esango hola hain erraz, eta desde luego, plataformak bertan bera utziko luke greba nolabaiteko konpromiso idatziak eta kalendarizatuak egongo balira, baina ere adi egongo gara konpromiso horiek betetzen diren edo ez. Gero, ikusi izan dugu, 2012an erresoluzio edo ebazpen baten bidez ratioak igo zitzaizkigun. Egun batetik bestera. Hori egin daiteke. Eta modu berean ezin dira jaitsi. Hortaz, eskarmentua dugu, urte asko daramagu. Erdaraz esaten da, tenemos el culo pelau. Hola da. Eskarmentua handia daukagu, badakigu zertaz ari garen. Eta, ikusi dugu urtetan zehar nahi dutenean egiten dutela. Hortaz, orain zergatik ez, argi dago ez dutela nahi, nolabait estutu behar ditugu egoera hau aldatu dadin. Eider, akaso, pixket batzutan abstrakto egiten zaizu ratio eta solastea, soldata solastea, agian ikusleok eta nik berak hobe ulertzeko zeinen zure egoera, ez dakit ematen alko zeren egun nolako, radiografia txiki bat edo errepaso txiki bat jakiteko nola bizitzen duzuen zuek egunerokotasunean, ez? Zer da gertatzen dena aurre eskolen barruan nolabait ere eta guk ikusten ez duguna, nola da egunerokotasun hori? Alde batetik, langileen implikazioa lanarekiko, hori aitortza hori egin behar da. Gu lanera gatoz, baina egia da gure lanak emozio kutsu potentea daukela, ez? Nolabait gu implikatu bat gara emozionalki, pertsonekin ari gara, oso dependienteak diren pertsonekin, eta nolabait behar gaituztelako oinarrizko gauzetarako, ez? Adibidez, 0-bateko gelan, 8 haur da ratioa, dagokiguna, eta nik kuriosoa da, baina joan zan astean irakurtzen egon nintzen Iowako zazpikiak notizia internazionala izan zela. Zazpikiak jaio zirenean, aurten sobre 20 urte egiten dituzte eta Googleen notizia salto egin zidan, ez? Eta, nolabait bereien bizitza osoa komentatzen, 20 urte hauek komentatzen zuten, ez? Eta, izan dute, ez dakizen laguntza ekonomiko, ez dakizen beka, ikaragarria, ez? Kriston laguntza, jendarte mailan gobernutik, eta ni esaten nuen, ikaragarria dirudi, baina eske, nik 8 nago. 8 orduz egunean, ez? Eta hau ez da notizia inon, ikaragarria egingo litzaizueke ikustea nola kudeatzen dugun egoera hori, azkenean. Bat, biberoia ematen ari zaren bitartean, bestea parean duzu logurea duelako, biberoia bukatu eta apatxa bota lurrean utzi bestea hartu lotara eraman, kaka egindu beste honek, fardela aldatzera eraman bestela ipurdia gorrituko zaio, tartean ama bat dator, zer moduz pasado eguna, emaiozu partea, bestean egarrez hasten da, nekatu delako, jolasten ari dena eta bestea, burrukan ari dira objektu batengatik. Honek gozea dauka berriro, purea, solidoa jaten berri hasi da, ez daki nola tragatu behar duen solidoa, eskapatu egiten zaio, 20 minutu behar dituz horretarako, beste bat esnatu egin zaizu, izutu eginda, loguruska gelan bakarrik sentitu delako, nahikoa da, irudikatzeko, hori 8 orduz egunean, horrek sortzen du larritasun bat, eta frustrazioa handia. Jakin badakigulako ze behar dauzkaten, baina kontziente garelako ere ez garela iristen, ez? Gu etengabe ari gara politikariak aurreskoletara gonbidatzen. Ikus dezaten beraien begiekin zer gertatzen den aurreskola batean, eta ez dira etortzen. Zergatik ez dira etortzen? Institutuak inauguratzea joten dira, ba? Etor daitezela, eskoletara ikustera, gu gonbidatu egiten ditugu, kafetxo bat jarriko diogu nahi badute. Zergatik ez dira etortzen aurreskoletara? Badakitelako zer gerta daiteken, ez? Kaotikoa izan daiteke, hainbat momentuetan, eta eskerrak familien implikazio askotan eta langileena hori ezinbestekoa da, edo gure bezalako kasuetan, ni zuzendaritza lanak egiten ditut, baina etxean, eskolan nagoenean gelan nago. Azkenean 8 horiek laukiki bihurtzen direlako. Nire lankideak arreta ematen dio erdiari eta nik beste erdiari, baina niri ez dagokit lan hori egitea. Ni zuzendaria naiz, kasu honetan. Eta ni bezala, beste hainbeste Nafarroa osoan. Oso eskola gutxitan, zuzendaria bulegoan egoten da 8 ordu egunean,
ez dakiz ere egiten, ikusita ze beharra dagoen geletan, ez? Hori da gure realitatea, eta realitate hori ukatu nahi digute, ez? Eta gu hor gaude hori aldarrikatzeko behin da berriz. Oroitzen ari Eider, aurreko elkarrizketan erraten zenuela, pentsa, guk etxean aur batekin zenbat lan eta zenbat burua uste izaten ditugun, imaginatu hor 8 edo gehiago baldin badituzu, ez? Eider, galdetu nahi nizun bukatzen joateko, adibidez Baztango kasuan, ni Baztandarra naizenez, handago aurre eskola greban dago eta borrokan, osasun zentroa borrokan dago, osasun mentalen zentroa Benito Meni ere borrokan dago, bai? Zaharretxea ere bai, ez? Eta denak sektore feminizatuak dira, ez? Orden galdetu nahi nizunea, bueno, hau seguraski ez dela kasualitatea, ez? Eta badela, hemen arazo bat ere sakonekoa, eta dela orain aipatzen zenuena, eta da, ez da bisibilizatzen eta beraz ez da baloratzen, ez? Egiten duzuen lana. Bai, nik uste dut, egoera jendarte oinarri estruktura edo akats estrukturala izan daiteke, ez? Jendartea aldatzen ari da, oso berekoiak bihurtu gara, nik uste dut pandemiak areagotu duela nitasun hori, ez? Ni eta gero ni. Arazo potente bat dago, ez? Nolabait, zaintzaren munduari ere zenolako garrantzia daukan demostratu den, baina zenolako begirune gutxi dauka jendartean, ez? Nik askotan jartzen dut adibide bat, ez? Jende asko uste du aurreskoletan fardelak aldatu, mukiak kendu eta gauza gutxi gehiago egiten ditugula, ez? Baina kuriosoa da, Bartzelonako Unibertsitatean astebeteko ikastaro bat dago haur txikiei fardelak aldatzeko. Diot, arte bat da, zaintza ere arte bat da, eta ez dugu ikusgarritasunik. Nik uste dut, orain hasi garen borroka, azalarazten ari dela egoera hau, ez? Eta jendartaratzen ari dela, eta kontziente direla zer gertatzen ari den horrelako sektoreetan, ez? Kuriosoa da, baina familiak zergatik daude gurekin aldarrikapen hauetan, ez? Azkenean, beraiek hemen egunero daudelako eta ikusten dutelako iristen ez garela. Zer gertatzen da gure zikloarekin konkretuki? Asko jota 3 urtez pasatzen dutela aurreskola batean. Eta nolabait inplikatzea edo borrokan hasten direnerako ja kasik alde egin behar dute eskolatik, ez? Eta ja inplikatzen dira beste ziklo batzuetan, ez? Edo 12 urtera arte luzatuko direnak, edo 16 urtera arte luzatuko diren horiek, ez? Ikastoletan, eskoletan, errazagoa da inplikatzea, bai guraso elkartetan, ez? Erraxago, azkenean urte gehiago eman behar dituztelako, baina ez gure kasuan. Gure kasuan hori asko jota 3 urte egoten dira, eta inplikazioa egon badago, baina egia da gure egoeraren berri dutela erabiltzaileak direnak, ez kanpokoak, ez? Eta nik uste dut dela, inoiz baino titere garela jendarte mailan diote, nik 43 urte ditut, eta nire gazte zaroan, bueno, gazte naiz oraindik, nire hori nerabe zaroan 15, 18, 20 urtetan, ez dakizten greba orokor bizi izan ditut, gaur bizi ditugun egoera, baino askoz gutxiago izan da diot. Eta horrelako, nik zinez uste dut aldaketa sozialak eta aldaketa politikoak iraultza sozialetik datorrela. Ez badago iraultzarik jendartean, ez dira aldaketak etortzen. Baina nik bizi izan dudalako, baina nik usten dut, egun jendeari kostatzen zaiola, gasolinaren prezioa, argiarena, zerbitzuak orokorrean, diot, zein egoeratan dago jendartea gaur egun esnatzea behar dugu. Esnatzea behar dugu orokorrean, ez? Eta egia da, gu egoera horren parte bat garela. Esnatze horretan gaudela, eskerrak, baina egia da jendartean dagoen, nik uste dut, falta handi hori dagoela, ez, orokorrean. Eider Garde, 03 plataformako kidearen hitzakor, nola handitzetan, ez, seguraski ematen digun garrantzia eta sekulako iragarkiak bortzeari, HT-ari eta ez dakitzen bat proiektu eta inbertsio hori, baina gero, gure aurre eskoletan, gure txikien zaintza hori ez dugun ikusten eta baloratzen. Bakarrik eskatuko dizut, azkeneko esaldi bat, akaso Jimeno kontseilaria Xaloa telebista ikusten ari da, eta berari ze mezu botako zenioken. Carlos, mesedez, eseri zaitez, gurekin hitz egitera, ez dago besterik.
Eta animatu nahi dut jendea maiatzaren 7an Iruñan egingo dugun manifa zaratatsuan parte hartzera ere bai. Jimeno etorri nahi badu ere ongi etorria izango da. Hortzen, Eider Garde, mila esker honi zure izengatik eta ea zer gisa doan greba. Zuei, mila esker. Hau izan da dena gaurkoz, mila esker euskarazko telebista honetan egoteagatik, bihar gehiago. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.